Don kikilikon. Erakuspena handia egin behar dizuet. Lagunen artean xaudetenean, beti irabazteko bidea sosketa egin behar baduzue. Entzun, Isabela, Manuela, Catalina, Tente, Bulente, Tipiton, Martin Zapaton, Kaskamela, Trompeta, Laukilikon! Ze iruditzen? Orain, zera erabaki behar dugu, gaurko etxeko garbiketak nork egingo dituen. Txirri, txiribiton! Kaixo, Mirri, zer dugu? Esaltzaeteak kortatzen, erabaki behar dugula, etxeko garbiketak nork egin behar dituen gaur. Bai, ondo da. Horixe. Isabela, Manuela, Catalina, Tente, Bulente, Tipiton, Martin Zapaton, Kaskamela, Trompeta, Laukilikon! Mirri... Kaixo lagunok, zer moduz, primavera bete-betean gaituzue, eta hori gaurko Dondon Kikilikonen nabarituko da. Nabarituko da ez nera hotxean bakarrik, katarro garrapatuta baitauka, beste zenbait gauzetan ere denbora testigu. Zergatik nagoen hemen, egia esan, Mirrik denetatik esan dit, kakati hutsa naizela eta bestelako gauza guztiak, baina animalia berezi batzu ekarri ditu, muskerrak, zapoak, eta batik bat, sugeak. Eta nik benetan toki seguruan nahiago dut beste ezer baino. Kaixo, hemen daukagu Xavier Quintana. Mundu guztiek denak ezagutzen dutena, zergatik ezagutzen dute hizkuntza lei trebea delako, ezta? Batzuk ala diote, ez dakit nipa. Bai, nik ere. Baina beste 11 gauzen artean beste batzu ere badakizki. Esate baterako narrastien kontuan oso jakituna da. Ba, zehor badakit, askorik ez badabe. Eta gaur narrasti piloa ekarri dugu. Aizu, Xavier, nun harrapatu duzu narrasti pilo hau. Eta nola? Ba, begira, egia esan, nik harrapatu ez ditut egin, aukeratu baizik. Lehengo egunean, egunkarian, halako iragarki bat jarri nuen esanaz Dondon Kikilikon programarako suge eta musker batzu behar nituela, eta izugarrizko zerrendak etorri zaizkit guztiek nahi zutela, eta basotik berez etorri dira. Denak Mirriko nahi zutela! Da, gainerako aurrak ere, bai. Bueno, ba, ez da egia. Ez da egia. Nik uste dut poza handia dutela, zu ikustearren, baina begira, egia esan neronek harrapatu behar izan ditut. Eta harrapatzerakoan gauza txar bat egin dudala aitortu behar dizuet. Animalia hauek guztiok, batzuen begietarako nazkagarri eta iguingarri samarra diren arren legez babestuak daude. Hau da, ezin dira ez harrapatu, are gutxiago hil, ez eduki, ez hola. Nik hartu egin ditut, ba prestamuan bezala naturari kendu dizkiot, ona ekarri aurrei erakutsi eta gero berriz ere askatasunean ipintzeko. Eta ekarri ditut erakustearren. Eta tartean ondo zaindu gainera. Horixe, noski, halako merienda edarra mango diegu guztiei. Aizu, eta, ea zer ekarri duzun, hori zein da, xate baterako. Bera, hau, zapotxo bat da. Zapo apo ederra, oinatiarrek esango luketen bezala, txantxiku bat. Oso animalia begikoa eta soroetan egoten da kokoak eta insektu kaltegarriak jaten. Horregatik, zaindu behar dugu eta respetatzen jakin ere bai. Honez gainera, ekarri ditut bi musker. Muskerrak! Musker berdeak. Zopa iteko? Barkatu, nik animaliak ekarri ditut erakustearren, soparik eta jatekori bat ere. Txantxa zen, ze uste zen txibiton bezalako xena izela, ba? Tira, bai, honek nahi izan duen zuzen ere alako lasotxo batekin agertu, zera bera ikusten dozuenez, kolore oso dotorea du, eta bi musker dira, hau da basoko muskerra, eta mendi altuetan bizi izaten dana, eta hau bizi da ibarretan eta leku beretan. Biak ez dute zer egiten. Ez dute zer egiten? Bueno, hartu eskero inoiz koske egiten dute, baina, defentsarako baino ez. Gero, horrez gainera, ekarri ditut suge batzu, beira. Sugeak? Zera, hauek dira. Bai. Suge... Ursugeak, batipat, hauek aurkitzen dira ibai egaletan. Kontu zibili behar da hauekin,
pozoirik ezpadute ere, sugegorri pozoitzuaren antza handia dutelako. Jakina. Bai, eta hauek, Oso antza handia daukate gainera. bai, horregatik aurre kontu zibili beharko dute, eta nik aur guzti esango nieke mesedez, basoan sugerik aurkitzen baduzue, baketan usteko. Badira, Euskal Herrian, suge pozoitzuak, sugegorria deitzen dena, esate baterako liburu honetan ageri dena, eta suge honek koske egin ezkero persona bat hil dezak. Beraz, errespetu handia izan eta sugeak baketan utzi. Eta behar bada inoiz ikusi duzue farmazietan kopa bat suge birekin. Begira. Bai, nik ikusi egin izan dut. Suge hauek dira. Ikaragarria dau! Zen egitakian aurrak aikaratu ingo direla. Ja, ulertzen dut. Bera, suge hauek deitzen dira eskulapioren sugeak. Eskulapio... Eskolara joaten direlako. Bueno, ez horixe. Eskulapio izan zen medikuntzaren jainkoa, medikuen patroia. Eta beraren maskota sugea zen. Suge hau hain zuzen ere, eta horregatik farmazietan suge hori daukate simbolotzat. Da, azkenean, ja, amaitzeko... Badazu beste bat oso polita. Bai. Txintxarria duna. Bai, hause ere badago. Bueno, zera, berak nahi izan du, ze guztiok dakizuen ez hau, ez da sugea. Kakamo Kordoba da. Mirri, mesedez jente asko begira dago, eta itzeizu hobekiago, ez da. Hau da zirauna. Zirauna, luzea eta suge itxurakoa bada ere, berez, zera, musker hankagabea da. Muskerren familiakoa da. Errena da. Errena da, horixe da, musker errena. Eta entzun dau horre Kalifornia aldetik eta Amerikan kriskitin suge pozoitzua daudela, eta berak ere kriskitina nahi izan du, honek bareak eta zizareak eta holako lurreko kokoak jaten ditu eta mesedegarri hutsa da. Oso politak ekarrizkizu Xabier, eta horretxegatik txirrimita txibito nintzenean, eta hor guzti nintzenean, mila esker. Bueno, eskerrak neuk eman behar dizkizuet, ona etortzera enbitatu nauzuelako, eta ja, ona etorri naizen eskeronik erregalutxo bat egin nahi nizuk, Mirri. Bai, hain zuzen ere. Eskerrak asko, Xabier. Haizu, aspaldi honetan ez da asko eramaten, baina zuk gorbata eder bat nahikoa izan duke. Jakina! Hain zuzen ere, gorbata bat erregalatuko dizute, inoiz inork enduko ez dizuna. Txerkeztu inoiz jantzi. Bai, hain zuzen ere, begira zenolako gorbata ederra. Ene korbata benetazkoa da, ez da? Bai, seguru? Bai. Politxea eta txundituta utzi gaitu gainera, Xabier Quintanak horrelako hobi politxea daukalako. Dena den behean geldi daitezela. Ni honetxe jongo naiz bera, eta bide batez egingo duguna kantatxo bat entzun. Ikusi duzu dondon kikiliko non egiten den, sekretu txiki bat ikusi duzue, guztiari buelta eman dizaiogun, eta Txirri Mirri eta Txiribitonekin kantuan. Behin batez joan nintzen montera. Behin batez joan nintzen montera. Han ikusi nuen Montezen mendia. Lakrinkrun feri marirena, lakrinkrun ferirun. Ega zebilela agertu zen pajaro. Ega zebilela agertu zen pajaro. Eta ulertu nuen pajaro txoria. Lakrinkrun feri marirena, lakrinkrun ferirun. Ura zen gozoa, txoriaren trinoa. Ura zen gozoa, txoriaren trinoa. Laister jakin nuen trino zen txioa. Lakrinkrun feri marirena, lakrinkrun ferirun. Txioark bazuen ederra melodia. Txioark bazuen ederra melodia. Konturatu nintzen melodia doinua. Lakrinkrun feri marirena, lakrinkrun ferirun. Loak hartu ninduen egon nintzen dromido. Loak hartu ninduen egon nintzen dromido.
ametsegin nuen dromido zen lotan. Lakrinklun, ferimarirena, lakrinklun, ferirun. Esnatzerakoan txori desaparecido. Esnatzerakoan txori desaparecido. Desaparecido zen desagertua. Lakrinklun, ferimarirena, lakrinklun, ferirun. Monteko pajaro, txio eta doinua, nitromido utzita desaparezituak. Izan zaiteztela ondo bedeinkatuak. Lakrinklun, ferimarirena, lakrinklun, ferirun. Aitor, zuge gustatu altzizkizu? Bai, Bai? Ez altzara beldurtu? ez, Seguro? zuru, Zu nungotara zara, Aitor? arrasatekoa. Eta nortzu torre dira zurekin? Hau eta bera. Lide, Virginia eta Tomas. Lide nori eta zure amatxo ere, oso ondo. Eta Lide nori buratu zitzaion ona etortzea? Niri, Zergatik? gustatzen gatalako. Bai, eta ze sari eraman nahi duzu, Motorra. Motorra, ea suerteri badagoen. Aitor, bersoa kantatu behar diguzuzta? Ea ba? Orain ditzikia nahi 6 urte txorekin, lurreraino heltzen naiz hankamotz hauekin. Bi belarri, bi begi, sudurtxoarekin, 2 metro nautu baietz 20 urterekin. Eskerrean bihotza tiki eta taka, odola gorputzean jiraka biraka. Pentsamentuak ere buruan binaka, egun eskolaz eta gauean zurrunka. Mutil oso-osoa du Arrasateko taldeko hau, eta beste taldea gurekin 3 astez egon direnak eta gaurko honetan 4. beteko dutenak, zarauztarrak. Bi taldeen artean lehen da bizi zein salsa eta zein pika, Txiribiton. Kaixo Txiribiton, estali begiak zuek eta sartu zuen eskutxoa. Sartu eskutxoa barrura. Eta ez gertatzen den. Garbi da. Zarauztarrak salsa taldekoak izango zarete, eta Arrasaterrak pika taldekoak. Eta Aitorrentzat, hartzatxoa. Txibiton, amona ikusi aldu aspaldi? Bai, nik ez dut aspaldi honetan bintza bere berririk izan. Amoina, egia da, adinarekin gerota gutxiago entzuten dela? Zarrek gerota gogortxiago jartzen direla? Bai, Fermintxo, zoritxarrez ala da. Bai. Bai. Eta zu gerota gogorrago zaude, Amoina? Beno, bai. Poliki, kostata entzuten dut, bai. Lehen ondo entzuten dituen gauzak, orain larriago entzuten ditut. Esate baterako telebista, orain osentxiago jarri behar izaten dut ondo entzuteko. Bai? Ja, horret. Ai, Amoina, Fermintxo, zer duz? Ai, zaude pixka bat, eskuak txukundu, eta sendagairen batekatiko bizuta, Fermintxo maitia zaude pixka bat. Nola, gaiatu dudan, Amoina. Eta hojate zerre. Jo, ezken askaturin egoen hainbeste patata zuritzen. Eta esan diot mina hartu dudala, eta orain berak egingo dilan guztia, eta ni puin bat irakurtzen geldituko nahi, lasai. Ai, Fermintxo. A bera, ni, bai, giozta gorxiago nabil, bai.
baina zorionez oraindik, zure ahotsa ozen eta garbi entzuten dut, bai Fermintxo. Eta posten naiz, bai, minik ezartzea, ze hori dela eta segi lanean, Fermintxo, segi zuritu patatak, eta nik bitartean, irakurri egingo dut, ez aspertzeko, tira, Fermintxo. Ai, bihurritxo alena. Amona Martxelon berak ekarri behar genuke deuluzonera, berak aurkez dezala eta seguru egon zaitezte patxada ederrean bikain egingo lukeela. Dena den oraingoz neure lana da, eta salsa taldean Margari, Inigo eta Miren dauzkagu. Eta pika taldean berriz, Arrasatearrak, Tomas, Virginia eta Lide. Margarik aukeratu digun gaia aldatu egin baitu, laugarren aste honetan, Zarautz eta bere inguruak. Beraz, horri buruz, 10 galderak eta lehenengoa, zein ermitak finkatzen ditu Zarautz, Getaria eta Aiaren arteko mugak? San Blas. San Blasekoak, zuzen! Zein da Zarautz urez hornitzen duen iturririk garrantzitsuena? Zarautz urez hornitzen duen iturririk garrantzitsuena? Ziria. Ez da Ziria. Jaitxiki. Ez, demora pasada, Granada. Zein omen da Zarautzeko elizarik zaharrena? Batzuek Elkano diote, uste batzuk Urteta. Elkano edo Urteta, segun bertsiok. Zuzen, nork aurkitu zuen Granadako leizezuloa? Josemiel Barandiaranek. Zein mendi multzotan dago kokatua Pagoeta mendia? Aia, inguruan. Bai, baina zein mendi multzo izen badu? Ernioko mendi multzoan, bazenekien hori? Bai, baina... Nola zuen izena Zarautzen 1864 urtean ondoa jo zuen untzigalerak? Zarautzen urte horretan untzigalera batek ondoa jo zuen. Ze izen zuen? Gustaf. Esaizki duzu Frantziako lehendakaritzarako aurkezten diren bi hautagairen izenak. Mitterrand. Le Pen. Eta Le Pen izan daitezke. Zuzen, zein euskal idazle ospetsuri buruzko jardunaldiak ospatu dira Donostian joan den astean? Idazle ospetsu bati buruzko jardunaldiak ospatu dira joan den astean Donostian. Pio Baroja. Pio Baroja, zuzen! Euskal Telebistako zein telesailetan ikus dezakegu Marlon Brando? Ziria. Ziria! Esango aldi guzu Pausoka lehiak eta aurkezten duen neskaren izena. Amaia. Ez da Amaia. Idoia. Idoia, ez da Idoia. Elena. Ez. Demora pasada eta sorkunde irazu da Pausoka aurkezten duen neskatila. Tira, guzti hauekin, 5 izan dira, 5 pustarri. Eta orain Arrasatearekin egin behar dugu, futbolean gainera. Futbola aukeratu zu gaitzat, ez da, Tomas? Ze emaitza lortu zuen Errealak Gijonen aurreneko aldiz Liga Txapelketa irabazi zuenean? Bi eta bi. Bai, ze emaitza lortu zuen Errealak. Kampioi guzti zaunien? Bai. Bi eta bi. Bi eta bi, binako empatea. Zein da Atletikeko bigarren entrenatzailea? Txetxu Rojo. Txetxu Rojo, zuzen. Atletikek badu Brasilen jaiotako jokalari bat, zein? Biurrun. Biurrun, zuzen. Zein zelaitan jokatzen ditu Alabesek bere partiduak? Mendizorroza. Mendizorrotzan, zuzen. Zein da datorren urterako Errealak fitxatu nahi duen jokalari brasildarra? Errealak? Bai. Ziritza. Ziria. Zein da Alabesetik Errealera igaro zen jokalaria? Uralde. Ez. Oin joatzen da biena? Bai, Errealean dabilen bat. Uria. Ez. López Recarte.
zein da Oscar gehienak irabazi dituen filmea? Ayema. Bertolucci. Bai, El Pequeño Emperador. El pequeño? El gran El Gran Emperador. El emperador. Azken emperadorea, Eluzio emperador, zuzen. Nola du izena Donostiako uharteak, Donostiako islak? Blanco, ¿cómo se llama? Hori, mutu la vuelta. Bai, Santa Clara. Santa Clara, zuzen. Nola du izena Euskal Telebistan ikus dezakegun Sherlock Holmesen lagunak? Sherlock Holmes, detektibe ospetsuaren lagunak, ze izen du? Watson, zuzen. Eta azken galdera, ze hizkuntzetan iharduten dute latrakako personaiek? Inglés. Ez. Francés. Ez. Ruso. Ez. Chino. Ez. Japonés. Ez. Español. Bueno, erderaz. Ez. Euskeraz. Ez. Alemana. Ez. Ez daukate hizkuntz jakinik. Txalo beroa! Eta horrela, 8 izan dira talde honek, Arrasatearrek asmatu dituzten galderak. Eta honen bestez, burua jarditzagun tente-tente, eta orain matematika froga dator. Inigo, 30 segundo ikusteko, eta beste 30 egiteko. Beraz, denbora. Irurak zuzen, 10 pusterri! Hori, velozidadea eta aparatuak ere primeran funtzionatu du, beraz, zorioneko gaituzue. Eta Arrasatearrok, berdin, beste 30 segundo ikusteko, eta 30 segundo egiteko. Denbora joan da, eta bazebiltzaten entzuten nuenik nahiko ondo zindoaztela, baina tira, ez da posible izan, puxtarri gabe, gero izan beharko beste zenbait puxtarri, tira, lastima. Miren, Euskal Herriko mapa ezagutza duzu oso-osorik? Bai, ez da? Beraz, oraingo froga berretxe egingo zaizu, herri baten izena asmatu behar baituzu. Denbora? Azkoitia. Azkoitia ote da? Zuzen! 10 pusterri gehiago! Bakeroak Azkoitia esanez, eta Zarauztarrentzat, Arrasatearrontzat ez dakit ze izango den, baina beste Euskal Herriko herrixka bat edo hiri bat izango da, ziurrenik ere, 10 pusterritan lide. Denbora.
Ez miren, seguru? Ez. Ea, ikuste zaun, Kaskante zen erantzun zuzena. Nafarroako herri hori, emakume horiek erakusten ziuten erantzuna. Lasai hartu, bai Miren eta bai Lide, eta orain dardaroskopio dator, beraz, lasai hartu beste errepediorik ez da. Miren? Amar bustarre gehiago zuretzat Miren, eta horrela salsarentzat beste 10. Ea Lide. Lide, lasai hartu, bale? Zein txarra izaten diren nervioak onelako kasutan. Dena den lasai, oraindik deboluzoni dezente geratzen zaio, salsak 35 puistarri lortu ditu eta pikak 8 puistarri. Dena den, oraindik gauza asko gerta litezke eta azken deboluzon geratzen zaigu. Zer, Mirrita Txiribiton? Nola joan da zuen azterketa? Begira nola gauden? Kalabaz eman dizuete? Baina, ez altzen ideaten ba esan, txuleta prestatzeko azen utela. Bai, prestatu indiagu, gau guztia basadiagu txuleta prestatzen. Ah, bai. Bai. Eta zer gertatu zeizue, zerbait idaztea aztu, ala? Ez jauna, dena idatzi diaguleta txiki preziosotan. Ah, bai. Bai. Orduan, zer? Behar zenuten unean ezin atera edo? Horixe, behartzen unean ezin izan diagu atera. Baina zergati? Txiritonek jandu aiako! Baina, txiribitonek orain paperak ere jate alditua. Ez? Etzen eta paperezkoa babolio? Txuleta? Baina nolakoa zen ba orduan txuleta? 2 kilo terdikoa edo, apunte guztiak idazteko. Aze hartaburu parea. Hemen Dondonki Kilikonen geure sarietan kalabazarik ez daukagu, baina beste zenbait gauza bai.
Gero ikusiko dugu gauza horietatik zenbat ematen dituzuen, zenbat eskuratzen dituzuen, baina orain horma enpapelatu egin behar dugu, paperez bete behar dugu, eta lehenengoak papera ebaki egin beharko du, eta kola eman paperari, bigarrenak horman ipini papera, eta azkenekoak guztia txukundu. Baina bai salsa eta bai pika, bioi diotsuet, gauzak azkar bezain ondo egin behar dituzuela. Ondo egitere oso garrantzitsua izango baita, 15 puxtarriak lortzeko. 1, 2, eta rau! Eta orain esaiazuen eri, zein izan den irabazlea. Ze batzuk bai, jo dute, eta bi taldeenak, nik ez dakit, hortxe daude, egingo duguna izango da, ni uste Zarauztarrena zertxo eta hobeto xau dagoela, eta lehen nago bukatu dutela, Zarauztarrei 15 puxtarri, baina Arrasatearrei beste 10 puxtarri emango dizkeu, primeran egin dutelako. Lide, etorri hona, eta apustu egin behar diguzu. Guztira, 18 puxtarri dauzkazue, Lide, apustu egin behar duzu, lehen da bizi idatzi. Zindo. Ea ba. Ea. Eragin txirrimitoiari. Hortxe. Ea suerteri baden. Bueno. 3 puxtarri apustu egin dituzu. Beraz, 15 puxtarri. Baina ez da hemen amaitzen apustuaren kontu hau, izan ere Zarauztarrak 4. astez izan baitira gurekin, eta naiz gaur irabazle suertatu, agurtu beharra dauzkagu, Dondonki Gilikoneko legeak horrela direlako, beraz, miren torrina, puxtarri mordoska dauzkazue, 207, guzti horitatik apustu, bai? Listo, txibiton? Ederki. Ea ba. Egin apustu. Eta orain txirrimituari eragin. Ea zer hartatzen den. Eta apustua ikustagun,
67 pusterri gehiago! Beraz, 274 pusterri zuentzat, eta gero erabakiko dugu bai salsa eta bai pikaren artean ze opari eramango dituzuen. Orain, sorpresatxo bat erakutsi behar dizuet. Bueno, sorpresatxoa ez. Txirrik sorpresatxoa izan zen, Mirre eta Txiribitoni gordeziena. Bai, oporrak. Eta oporretara abiatu ziren hegaldi luze xamar batetan, eta beste hegazkin batekin topo egin zuten. Japoniarrak omen. Nikito, utzi oli edo bestela eskonga bat emango izut. Ez eman eskongalik, nipongo, Nikito. Altu maleta hau, Nikito, eta guazen hotelela. Bai. Guazen hotelela? Bai. Nikito, guazen hotelela. Nikito. Nikito. Bai. Ai, ez, joinga! Ba, boala, joli. Altu maleta hau, eta guazen hotelela. Eta utzi tresna zikin oli. Oraindik konpondu gabe dagota. Guazen. Bat, bi, ta hiru. Hauek aldira guztiak? Zer? Gehiago nahi alduzu? Alde mendi bestela berotuko zaitut! Ez zara usartuko niri ezer egiten. Nikito. Zei polita. Nikito, etorriko alaiz behin gagatik. Bai, hemen nago. Oh! Zeinentzako jaltzen alizala ongietoli hau neletzat? Nikito. Zer nipongo. Estunda, skonga! Tira, mirri, Begira. Hemen gordeko dugu tortolika. Ea, Txiribiton, lagundu ida, pixkat. Txirri! Zer? Begira, horzeok lehen ikusi gaituzten Japonia simpatiko hoien abioia ere. Ah, bai, hoiek ere gure leku bere, etorre dira. Ea berriz ere ikusten ditugun eta haien lagunak egiten garen. Hori! Hain zeudek eiziatzeko pistak! Tira, mirri, baina ez gauza horietan denbora galdu, mesere, zotela beste alde hortan zegoketa. Ai, zen olako lanak egin behar ditudan. Bobolo, olek, ez du ezeltalako balio? Beroa. Baina zer dugu, hau? Bezero berriak etorri zaizkiguta. Bai, jauna, nipongo naiz. Eta gaina festa bat antolatzen, bai, ni ali naiz dena prestatzen. Ni nipongo naiz. Eta zu nortzara zu? Ni nipongo naiz? Ni Claudio, hortela honen jabea. Eta zuek agurtzeaz zoraturik dagoena. Posten nahi, zu ikusteak. Balduzue olain bezelo asko hotelean. Hau, dira sombreroak, jauna. Bai,
zoritxarrez kompetentzia handia dago. Eta ez da erresa bezeroak aurkitzea. Olduan bakalik gaude. Ez, oraintxe bertan Euskal Herritik datoz, hirukote famatu bat. Ba begila. Ni bidai agentze bateko nagusia naiz. Eta nahi nuke ingulu hauek promozionatzea. Ulertzen? Promozionatu. Eta jendea oso ondo tratatu. Bai jauna, baina horrek bere prezioa du. Noski, ez kezkatu olegatik. Toli. Eta begila, gure agentziak abioi asko behal ditu, eta etoliko dilenak abioi polit bat dute. Eta guk nahi genuke abioi hori kopiatu, eta mila... Eta oso belatxak izango da, ez da Nipongo? Bai, Nikito. Skonga! Toma, kastaina! Jauna, aurreko gastuentzako diru pixka bat beharko du. Bai, noski. Toli. Ederki, jauna, oso ongi tratatuko ditut. Txili-mili eta txili-biton. Ongi da. Txirri-mirri eta txiri-biton, ederki. Hori da. Eta badakizu, eskulsio ugali, denbola guztia entletelitunik, ulertzen? Eta gelo, eta importanteena, hemendik uluti izatea. Oso uluti. Jauna, Claudio, zuen zerbitzurako. Jauna... Kaixo! Ez alde hemen inor? Kaixo! Kaixo, jauna! Sualtzara, ebengo nagusia! Begira, iritsi berria den hegazkin horretan etorri gera, eta direla ordu batzu jaso dugu zuen erreserba. Aizugu txirri, mirri eta txiribiton gara. Txirri, mirri eta txiribiton! Bai. Nola joan da bidaia? Oso ondo. Ondo, primeran. Zerbait hartu nahi alduzue? Ez, egi esan nahiago genuke orain gure gelara joan. Ederki, hemen dituzu egiltzak. Zein atsegina izareten. Neronek eramango ditut, ekipaiak. Ez, eskiak nik eraman behar ditut, nik neonek. Ongi etorriak izan. Nire esker. Txirri, bista ona, hotel ona etortzeagatik. Buizen elbioak, Nipongo zen elbioak. Toltolika guletzat izango da. Zuletzat. Ni batzutan paseatzealekin konformatuko naiz. Baina, zer da hau? Zer geltatzen da? Ze alaloa. Zer? Hau etzego kalankatzelik. Ze paena, Nipongo. Bai? Baina, paena izugalia, Nipongo. Baiet. Baina, Nipongo, paena, baina mundiala paena, baina polota paena. Nikito! Konga! Lasai adi, Nikito. Hoteleko zuzendaliak txilimili eta txilibiton eskulsio batela elaman ditu. Badakik zer egiko dugun. Bai. Zer? Haien gela elegistratuko dugu. Zertarako? Toltolikali falta zaion pieza bilatzeko. Eta nola dakikoli? Ni oso askala naizelako, oso listoa, ni naiz. Nikito. Zer, Nipongo? Zuzala askala. Txirinbaina, nolako leku? Eder eta politia, hause baizela gela dotorea! Ederra, txiribiton? Aixa, Txirri. Zer? Zer dara makor besaspian? Hemen? Hau zira da. Tortolikaren ordenagailua. Tortolikaren ordenagailua? Tortolikan bertan usteri besterik esuen? Ez, begira, honetxegatik, ziurtasunagatik egiten dut. Leku hauetan, leku apartako hauetan, norbaitek tortolika lapurtu izan nahi izan baligu, ezin izango liguke harrapa, ze hau gabe ez baita ebiltzen tortolika, Ik eure buruari importantzia emateagatik, edozen gauza ematen duk beti. Eskuen artean.
Eta ze, eskiak eta bastoiak eta trasterie guztiak zergatik damazkik. Importantzia kentzeko, ala? Jaimek utzi dizkidalako eta ondo zaintzeko esan zidak. Ontxo. Zer moduz daude gure turista agurgarriak? Aixo, primera, noren erte bintzat. Ni neka egindanago. Ea ba, ni lehenengo nere eskurtxua prestatu dut. Nahi baduzue, joango gara. Joango gara txiribiton. Ze txirri eskursioan ere importantzia emateko hori ere eraman behar alduk eskuen artean. Ez, ondo zeok, hemen utziko diat, baina ik mirri ire traste hori guztiak ere eraman behar dituk. Hala ez. Jaimek utzi zizkidak, eta kontuz erabiltzeko esan zidak, eta nahi laguna duk eta esan duen behar diat. Jaime eta traste guztiak. Tira ba. Ondo, utziko iskiat hemen. Nik utziko iskiat. Nipongo, oazin txili eta mili eta txilibitonen gelara? Itxoin, ze pieza falta zaion jakin nahi jat. Elegistroa egingo dugu Sherlock Holmesek bezala. Itxoiteko, Nikito. Toltolikari falta zaion pieza bilatuko dugu. Lasai, Nikito, lasai. Ona ekaliko dugu, toltolikari jaliko diogu, eta... Eta, eskonga. Eta oli. Baina zergatik eskonga oli. Ongi etorriak hotel honetara. Hauxe bai dela munduko paradisua. Tira, iso mirri, iso. Orain txalupa batetan ibaian ibiltzera joango gara. Zingo goko zaidan eri. Paisai ederrak ikusi, haizea pixka bat hartu, arrantza pixka bat egin, nahi duzuen guztia. Nik niebena, oso goko zain litxalupan ibiltzea, Arrantzan egin behar du, dana jateko. Ni bainatu egingo naiz. Hasi ondo pesatu behar dugu hemen. Begira, mirri eta txiribiton, ez dakizue, nola posten aizen, nik oborretarako aukeratu dudan leku hau, zuen atsegineko izateaz. Behingoagatik, txirri, behingoagatik, baina itortu behar diagu, ikaukeratutako leku hau zoragarria dela. Aizue, Zer? gauza bat pentsatu dut. Naizela Euskal Telebistara bueltatuko, hemen geatuko naiz bizitzen. Zer? Hemen? Eta txiribiton? Hiere bai? Kontxo, zuek biok hemen bizitzen geratzea pentsatzen baduzu, Ni ere hemen gelditu beharko? Espa! Zer gertatzen zaik orain, mirri? Zergatik ez? Ezin udala hemen bizitzen geratu. Zergatik ez? Euskal Telebistara bueltatu behar dudalako, Jaimeri utzi dizkidan eskiak bueltatzera. Azua! Aniak atxakan panik atzizan! Alek atazan! Nora! Ondila, panik. Aizu, nori bota diozu lore sorta hori? Emakume zikin bati! Aizue! Hemen bizitzera erabakitzen duzuen bitartean. Bai. Guazen ibaira. Aukeraketak egiteko izango duzue denbora. Bai. Ondo gordena zeukan tipo horrek bere genio txarra, Tira, mirri, agian gure ziurtasunagatik egingo zin. Guazen, txalupara. Hau leku fenomenoa. Ze ondo pasatuko lukeen hemen, Iol Mikelek, Señor Mikel? Ezin izango da, telebistakoa, bakik ikaragarritzen zaizkola abenturak eta olako lekuetan ibiltzea, bai.
Eta Jose Mari? Begira, oian guzti hauetan, izango lituzke eredu politiak bere marrazkin borobilak egiteko. Ez da Jose Mari, Mirri. Lebistakoa bada, marrazkiak egituena. Noski. Leku beretan lasaia, Mirri eta Txiribiton. Nola zen beruke, sendagarria da. Horitxe! Oso ondo letorkioke, koro hori ere hona etortzea nerbila pixkat baretzeko. Korori? Non esango da koruka, Margina? Ze koro orduan? Ze koro ba? Euskal Telebistako koro? Aiza, Mirri, baina ze gertatzen zaik, derrepente Euskal Telebistako langile guztietaz akordatzen hasi ez da. Bai, hemen bizitzera geratuko duten aixen, dudatan hasi nahi zen eskerostik, hango lagun guztiekin akordatzen haugik edagarri. Esan duzue, neskatil bat ikusi hor. Bai, neskatil lider polita hauen. Neskatil lider polita gu, baina interesgarriago dugun bait, Mirri, eta zertan ari guan neskatil famatu hori? Seinaleak egiten ari huen. Seinaleak egiten, bai. Bai, jauna. Hemen tiburoiak dabiltzenaren seinale egiten egon guen. Ez niri trago egin, Zer? Zer gertatu zaik orain, Mirri? Mina! Mina? Non, mina? Behat txiki hori, lehenengo txori. Behat txoan. Lehenengo hori, punta behatz hori, beste guztien artean, txikerratuko hori. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Bigarrentxo hori, punta behatz hori, beste guztien artean, nagiatuko hori. Pepe, pepe, Irugarren hori, punta behatz hori, beste guztien artean, luzea duko hori. Laugarrentxo hori, punta behatz hori, beste guztien artean, sendoa duko hori. Momo, momo, Bosgarrentxo hori, punta behatz hori, beste guztien artean, lodia duko hori. Ze ondo pasa dugun? Benetan, txundituta nago, izan ere hainbeste sari ezpainuen aspaldi honetan dondon kikilik honen ikusi, eta gustora emateko gogoa hoxe da. Lide, zuek ze sari aukeratu duzu, Bizikleta. Bizikleta? Beno, bizikleta zuentzat, eta Lide zuri gero arte esan behar dizut, gero beste joko batetan ikusiko bai gara. Eta, miren, zuek lau aste zen moduz pasa duzu, miren, benetan. Ondo. Froga askotxo izan dira egin behar izan dituzunak, zein izan da frogarik zailena? Gaurkoa. Gaurkoa, seguru? Bai, paleta enpapelatze hori... Bai, tira, zuek lau astetan puxtarri asko izan dituzue, ze sari aukeratu dituzue, miren? Motorra, bizikleta, pianoa, telebista, bideoa eta ifikatia. Ez tira gutxi,
Osasun ezurra ditzazuela, hoxe besterik ez dizuet opa, eta orain lagundu idazu mesedez postaltxoekin. Joan zen astean, zera galdetzen genizuen, gure programan izan zen kantaria nor zen? Horeko hau, birri. Imanol Lartzabal du kantaria, kaixo Imanol! Eta hoxe zen erantzuna. Noski, Imanol Lartzabal izan zen gurekin, eta erantzun guztien artean, zozketa, miren, 3 postale. Lehen da bizikoari irrati kaseta emango diogu. Eta beste biei Eusko Jaurlaritzak ematen dituen liburuak zertxobait ilustra ditezen. Nerea Mujika Zarauztarrari irrati kaseta, eta Joseba Argoitia, eta Julen Urkia, Eibartarra eta Donostiarra. Hau izan dira aste honetako sarituak, eta zer gertatzen da? Zer gertatzen da? Adios, losatu da. Segura goizkan bila armatu zebilen, eta tira. Beno, zertan nengoen, aste honetako galdera, Xabier Quintanak animalia berezi bat erakutsi digu. Berde-berdea laxo txiki batekin, lau hankaduna, zein narrazti zenura, zein narrazti erakutsi digu Xabier Quintanak. Erantzunak, baldin badakizkizu ebentzat, Don Kikilikon, 625 postakutxatila Donostiara. Zuen erantzunen zai gaude. Eta besterik ez, lehen da bizi, tximuen jokoa. Tximu saltariekin jolas gaitezen, zintzilika jartzeko ondo jaurti behar da, jaurtitzazu guztiak lehena eta urrengo aurrera hirugarren ama, jaurtitzazu nahi nametan biz, zintzilika zezara jokua alduri. Tximu saltariekin jolas gaitezen, zintzilika jartzeko ondo jaurti behar da, jaurtitzazu guztiak lehena eta urrengo aurrera hirugarren ama, jaurtitzazu nahi nametan biz, zintzilika zezara jokua alduri. Tximu saltariekin jolas gaitezen, zintzilika jartzeko ondo jaurti behar da. Bero ez da ingaizki egon, zuretzat bat, tximu bat, eta jokoa, zuretzat 2 tximuak eta jokoa, eta zu bat asmatu duzu, beraz, tximu bat eta jokoa. Eta honen bestez, lagunok, tximuek guztien badidute bintzat, datorren astean elkar ikusiko du. Ondo izan zaitezte eta datorren astean, Don Kikilikon.